Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu ekuazioen problemak. Demagun ekuazioen problema hau daukagula. Duela 4 urte, pertsona baten adina gaur egungo adinaren erdia gehierena zen. Zer adindu pertsona horrek gaur egun? Ekuazio problemetan beti identifikatu behar dugu aldagaia. Kasu honetan galdetzen dute zer adindu pertsona horrek gaur egun. Beraz, galderatik hasiko gara aldagaia identifikatzeko. Kasu horretan deitu diogu isa pertsonaren gaur egungo adinari. Eta hasten gara irakurtzen. Duela 4 urte, pertsona baten adina, hau da, duela 4 urte izango da, isa ken 4. Gaur egungo adinaren erdia, isa zati 2, gehi, erena zen. Gehi, erena da, zati 3, beraz, gehi, isa zati 3. Hau da, isa ken 4, izango da, isa zati 2, gehi, isa zati 3. Hemendikan, ikusten dezute, jarriko dugu MKT 6, 6 zati bat 6 bider isa 6 isa, 6 zati bat 6 bider 4, 24, berdin 6 zati bida 3 isa, eta 6 zati 3 da 2 bider isa 2 isa. Izendatzaileak kenduz, daukagu 6 isa ken 24, da 3 isa gehi 2 isa. Isak eskerrera pasatzen baditugu, 3a eta 2a eskerrera, geratuko zaigu 6 isa ken 3 isa ken 2 isa berdin 24. Eta 6 isa ken 3 isa ken 2 isa da bat isa edo isa. Isa berdin 24. Beraz, pertsonak gaur egun izango ditu 24 urte. Orain konprobatuko dugu ondo dagoela. Duela 4 urte pertsona horrek izango ez dituen 20 urte. Izango da gaur egungo adinaren erdia, hau da, 24 zati 2 12, gehi erena 24 zati 3 da 8. Beraz, 12 gehi 8 da 20. Beraz, 20 berdin 20. Ondo dago ekuazio problema hau. Hemen daukagu beste ekuazio problema bat. Kalkulatu ondoko bi zenbaki, jakinda txikienaren laurdena gehi bostena eta handienaren erena gehi zazpirena ere ondoko zenbakiak direla. Beraz, zein da galdera? Kalkulatzea ondoko bi zenbaki. Hau da, bati dituko diogu isa zenbaki bati, eta ondokoa esan nahi du hurrengoa edo aurrekoa. Kasu honetan, hurrengoa da isa gehi bat, beste zenbakia izango dena. Beraz, orain, egin behar duguna da, planteatu ekuazioa. Txikienaren laurdena, hau da, isa zati 4, gehi bostena, isa gehi bost, eta handiena izango da hurrengoa, isa erena, isa gehi bat zati 3, gehi zazpirena, isa gehi bat zati zazpi, ere ondokoak izango direla. Beraz, zenbaki guztioni jarriko dugu bat gehiago. Hau gehi bat izango da lehen esan deguna. Beraz, ekuazio hau askatzen dugu, MKT ikusten dezute jarri dugula 440, lau zenbaki hauenak, 420 zati 4 da 105, bider isa 105 isa. 420 zati 5 da 84, bider bat isa 84 isa. 420 zati bat 420, bider bat 420. Bestaldean 420 zati 3 da 140, bider isa 140 isa. 420 zati 3 da 140, bider bat 140. 420 zati zazpi da 320 isa, eta 420 zati zazpi da 320 gehi bat, gehi 320. Izendatzaileak kentzen ditugu, eta isak pasatzen ditugu eskerraldera.
hau eskerraldera, eta hau ere bai. Beraz, 105 isa gehi 84 isa, ken 140 isa, ken 60 isa. Eta zenbaki hau pasako dugu eskubira. 140 gehi 60, ken 220. Beraz, 105 gehi 84 da, 189. Ken 140 da, 49, ken 60 da, ken 11 isa kasu horretan. Eta bestaldean, 140 gehi 60 da, 200, ken 220 da, minus 220. Beraz, hau pasatzen badugu bestaldera zatitzen, isa da minus 220 zati minus 11. Hau da, 220 zati minus zati 11 da isa 20. Beraz, zenbaki bat izango da 20 eta urrengoa edo ondosondokoa izango da isa gehi bat ditu dino 21. Zenbakiak dira 20 eta 21. Orain, konprobatuko dugu ondo dagoela. Ondostondokoak dira, bai, jakinda txikienaren laurdena, hau da, 20 zati lau da 5, eta gehi bostena, hau da, 20 zati 5 da lau, hau da, 5 gehi lau da 9. Eta handienaren herena, hau da, 21 zati 3 da 7, gehi zazpirena, hau da, 21 zati 7 da 3, hoien batura, hau da, 7 gehi 3 da 10, ondosondokoak dira, 9 eta 10 ondosondokoak dira. Beraz, ondo egin dugu ekuazio problema hau. Eta bukatzeko hemen daukagu, 14 zentimetroko burdin ari tolestuz laukizuzen bat egin nahi dugu. Laukizuzenaren diagonala 5 zentimetro luze bada, zer neurri du laukizuzenak. Beraz, perimetroa baldin bada 14 zentimetro, alde bat izango da isa deitu dioguna, besteari isa, eta besteak izango dira 7 ken isa. Hau da, 14 zati bida 7, 7 ken isa, eta bestean ere 7 ken isa. Beraz, hemen daukagu hipotenusa aplikatzeko, hau da, Pitagorasen teorema aplikatzeko. Hau da, 5 berbi izango da isa berbi, gehi beste katetoa berbi 7 ken isa, dena berbi. Eta garatu egiten badezute ekuazio hau, emango luke bigarren mailako ekuazio bat, eta lehenengo soluzioa izango litzateke 4 zentimetro, eta bigarrena 3 zentimetro. Beraz, hemendikan 4 zentimetro, beste aldea laukizuzenarena da 7 ken 4, 3 zentimetro. Eta hemen, 3 ordezkatuz, hemen 7 ken 3 da 4 zentimetro. Berdin du izatea 4 zentimetro, 3 zentimetro, edo 3 zentimetro, 4 zentimetro dimentsioak. Beraz, laukizuzenaren neurriak izango dira 4 bider 3 zentimetrokoak. Beraz, ondo dago, irakurtzen badugu berriro, 14 zentimetroko burdinari tolestuz. Laukizuzena, hau da, perimetroa da, 4 gehi 4, bi aldeak 8, eta beste bi aldeak 3 gehi 3, 6, 8 gehi 6, 14, ondo dago. Eta laukizuzen horren diagonala, 5 da, zergatik, 4 berbi, Pitagoras aplikatuz 4 berbi da 16, gehi 3 berbi da 9, 16 gehi 9 da 25, eta horren erroa da 5 diagonala. Beraz, ondo dago ekuazio problema hau. Bale? Hau da, ekuazio problemei buruz jakin behar dezutena.